Carmen, eta orain zuen irakaslea izango gara. Matematika asignatura emango dizuen, eta oraintxe bertan igual egin ditut eranketa batzuek. Ireki libroa. Ulertzen duzue? Ulertzen duzue? Guztiek! Emoteko dana, joder! Joder, eskaintza, ez dut ulertzen! Kamak euskaraz hitz egin! Lehenengo ikasi, ez eta zeta ezberdintzen, eta gero entzei. Zuk esango duztasun nire zelan barruten berba? Claro, a ver, desberdin du, sagua, saldia eta zugearen izan. Saldia, sugea, eta zer gehiago? Saldia, zugea eta sagua. Sagua. Zau. Vale, lehenengo galdera. Peio, niri, baloia, pasatzea, nanana, eskatu nion. Alerazko aita. Peio. Bai. Ondo! Vale, hiru galderei erantzun berdi dira. Vale, lehenengo galdera. Peiok niri, baloia, pasa, izan, nanana, eskatu nion. Alerako esaldi bada, tarifa esan behar dira. Peiok niri, baloia, pasa, izan, bani. Peiok niri baloia pasa eskatu nion. Da alerazko aditz bat, bale? Eskaleratu. Si esa dan? Bigarrena. Bai? urtean euskalkiak indarren daude, baina oraindik aditzak nahasten ditugu. Horretarako aditz berri bat asmatu dugu. Zaka! Itzuzen! Nahastuz? Seguro haber etorretu. Iko dugu proba. Zaka itzuzen aditza lortzeko, hemengo honetan zaka formula sartu dugu. Hemengo honetan berriz, itzuzen formula.